Adin guztien artean irakurtzeko ohitura sustatzeko helburuz, aurten ere Bermeoko udalak liburutegia kalera atera du. Hori bai, aurten leku berri batean kokatu da udako liburutegia. Talan, hain zuzen ere. Uztailaren 30 bitartean gura duten herritar guztiek liburuak eta aldizkariak maileguan hartu ahalko dituzte udan ere kultura sustatuz. Horrez gain, liburutegiko bazkide egiteko aukera ere egongo da. Barikuetan, 12 ordubietara eta 4:00 umeek tailer desberdinetan parte hartzeko aukera izango dute. Horietan parte hartzeko ez da aurretiaz izenik eman beharko. Honek dira antolatutako tailerrak. Uztailak 5, arte sortzailea. Uztailak 12, eskulan divertigarriak. Uztailak 19, birzikla tailerra. Uztailak 26, ipuinetako pertsonaiak. Bitor Uriartean Asagasti, udal liburutegiaren eta artxiboaren zinegotzi arduradunak esan du leku aldaketaren erabaki hori hartu dutela tala herrigunetik hurbilago dagoelako, lehen kokatzen zen aritzatxurako bidearekin alderatuta. Modu horretara herritar gehiagoren gandik hurbilago egongo dela uste du. Uriartek gaineratu du aurtengo leku aldaketa proba bat izango dela, eta ondo ez baldin badoa udako liburutegia aurreko urteetako lekura buelta daitekeela, hau da, aritzatxu Hondartzarako bidera.